Atletiken amaikakoa, Arantzubia atean, Felipe Lacruz Larraintzar eta Larrazabalatze aldean, hortxe duzue, beraz ba, Larraintzar aspaldiko partez, bi hilabetez min hartuta egon ondoren, berrirore hasierako amaikakoan, Urrutia eta Alkiza euskarreko estuan, Kueiar, Guerrero eta Yeste iruko lerroa osatuz, eta aurrealdean Ismael Urzaiz. Urrealen amaikakoa, López Vallejo atean, Galban, Berruet, Ballesteros, Bergara eta Arruabarrena atzealdean, Galka, Amor eta Grazia zelaierdirako, eta aurrealderako bigizon, Guaire eta Kike Martin. Ba, gaur ikusten ari gen sistema. Hori da gaur Victor Muñozek Villarrealeko entrenatzaileek aukeratu duena, Urzaizentzat aukera eta kanpora. Bakarrik geratu da López Vallejoren aurrean irudietan duzuen Ismael Urzaiz. Larun batean eta gaur hasieratik jarri du zelaian Johan Jesek. Orain pase oso nalarra zabalek Yesteri aukeratu daiteke Atletikentzat. Area barruan sartu da Yeste, Julen Guerrero, errematatu eta gola! Amabigarren minutuan aurreratu eginda Atletik jaun andreok, Julen Guerrerok sartutako gola, gol politia izan da gainera. Jon Hainke espozik da eta ez da harritzekoa. Bai, hori dena da, jokoskanpoko jokaldea nola egiten duten lehen komentatu dugu. Victor asko gustatzen zaiola, aurrera egitea, aurrera egiten duen bezala, ba, hori neurri hartze bali madiote, ba gola etortzen da, gola gutxienez gola aukera, ez da hor movimentu ona, Guerrerorena. Piskal lehenengo sai, baloia nun ipiniko, eta gero atzelariak etortzen direnean, atzera egin berriro leku hartzeko, bai ez den pasea egiteko. Villarrealeko jokalariek jokoskanpo eskatu dute, noski, eurek eurri nahi zuten jokaldia horretarako egin dute, baina ba, ez da inolako jokoskanpo posiziorik egon, eta hemen zuri gorrien aulkian nola ez, ba, poza denak eltsatu dira, Jupp Heynckes ere bai, eta bueno, ba, momentuz oso ondo doaz gauzak. Berdin jarraitu behar dute, zergatik hiru gola egin behar dituzte. Ordua Guaire Kanariarra aurrera pase ona eman dio Kike Martini eta azkenean Dani Arantzubiak baloia urrundu egin du. Aukera ona beraz 15. minutuan. Hor duzue Konstantin Galka, espainoletik fitxatutako gizona. Atera du. Zuzenean jaurti du, baina inolako arazorik ez Dani Arantzubiarentzat. Zurigorrien alde etengabe zurigorriei ba aginduak ematen ikusten dugu. Orain eta... utxe egin dute Villarrealentzat aukera etor daiteke Guaire. Makal Xamarri Lumi dago Kanariarra, baina badu aurrera, jaurti eta kanpora! Hori aukera hori Guairek izan duena. Bertzen dio, nala da, alboko sake izango da zirugorrien txat eta Leicester adieraziko du, hortxe da. Lehen zatiaren amaiera, Perez Perez. Momentuz, bat eta huts, Atletik nagusi, Julen Guerrerok sartutako golari esker. Murillo katera du arazorik gabe. Amor, Jorge López, aukera du orain Jorge Lópezek urrutitik jaurti, eta ondo Dani Arantzubia. Baimena eman du Perez Perezek eta Julen Guerrero kontraerasoan irten daitezke zurigorria. Karean sartuko da ezkerro aukera Atletikentzat, handa Kueiar iritsi egingo da eta kanpora. Jokaldi polita egin dute bigarren zatiko 22. minutuan Heynckesen mutilek. Ahaleginak egin beharko ditu Villarrealek. Ez du behar bezala kontrolatu hor Jorge Lópezek, ala ere Galbani etorri zaio baloia, jaurti ezkerrez eta ondo Dani Arantzubia. Eta ala ere gaur Kike Martinek jaurti eta ondo geratu du Dani Arantzubia. Etzen erreza, jokalari asko zituen aurrean. Liga taldean sartzen, joan den larun batean ez zuen jokatu, baina azken partidutan, jokatu dituen partidutan ondo harri da. Gain pase horre eman dio Kueiarri, aukera auki dezake Nafarrak jaurti egingo du, ustekabean harrapatu nahi zuen. López Vallejo loratu egin du baloia, baina ondo geratu dio Nafarrak, eta orain jokoz kanpo Santiezka. Kike Martin, aurrean du Murillo eta Patxal Xamarri biri da hor Villarrealeko jokalaria eta oraintxe bertan 82. minutura heldu aurretik adierazi du partiduaren amaiera Perez Perez epaileak. Bat eta huts nagusitu da Atletik lehen zatiko 12. minutuan edo 13. minutuan Julen Guerrerok sartutako golari esker eta beraz ba inolako arazorik ez du eduki Atletikek final erdietarako txartela eskuratzeko. Joaneko partiduan huts eta bi nagusitu ziren zurigorriak eta San Mameseko jarraitzaileak lehen esan dugun bezala pozik eta gustora Atletik Atletik oiuka itxaropena.